Bere hondakinak guk geuk denok sortzen ditugun hondakinak dira. Beraz, denok irtenbidea emateko ardura dugu, hau da, Gipuzkoar guztien ardura alegia. Orain arteko kudeaketa kaskarrak, Gipuzkoa osoa zabortegiz betetzea ekarri du azkeneko hamarkadetan. Hemen inguruan izan ditugu bi zabortegi, bat Irungo Ventas Landetxako zabortegia eta bestea Oarsoaldean San Marko zabortegia, denak lezpoz eginda. Egoera honek garbi erakusten digu hartutako erabakiak eta bideak ez direla egokiak izan hondakinaren arazoari aurre egiteko. Azken urteetan, Gipuzkoan hondakinen kudeaketaren inguruan aldaketa nabariak eta aurrera pausu garrantzitsuak gertatu dira, zenbait herri eta mankomunitate ezberdinen artean. Ezberdintasun handiak ikusten dira gaikako bilketa sistemen aldaketa egin dutenen eta xaleko aldaketa egin dituztenen artean. Azkenengo hauek dira Gipuzkoako herri handi gehienak, Gipuzkoa, Irun Hondarribi, Eibar, Errenteri, Lasarte Oria, gaur egun zabortegitara bideratzen dituzten hondakin gehienak. Nahaztutako bilketaren ondorioa dira. Horrela, 276 kilo biztan leko eta urteko doazte zabortegitara denak nahazturik. Aldiz, badira, herri handi eta ertainak, Hernani, Usurbil, Oñati, Arrasate, Debagoiena mankomunitatekoa, Oiartzun, 80 kilo, baino gutxiago biztanleko eta urteko isurtzen dituztenek. Frogatuz, helburua bete daitekela. Borondate apur bat balego gure Gipuzkoako arduradunen aldetik. Herri askok argi utzi bai dute gaikako bilketa onbat eginda posiblea dela erraustegirik gabe bizitzea. Aurten 15 urte beteko dira bi erraustegi proiektuen berri izan genuela. Hondarribiko eta Irungo biztanleak erraustegiaren aurkako borrokan ez zarete atzean gelditu. Zuek izan zineten Urnietako herriarekin batera kalera irten zineten aurrenekoak. Zuek izan zineten Txingudiko erraustegia proiektua atzera bota zenutenak. Zuek izan zineten 500 zendangileek idatzi batean agertzen zuten beraien kezkak, notarioaren aurrean aurkeztu zenutenak. Zuek izan zineten erraustegiak bertako biztanleen osasunean eta ingurumenean izango zuen eragina azaldu zenutenak. Zuek zuen arteko artista batek egin zuen errausketaren aurkako logoetako bat, Nestor Basterretxeak. Gaur egun ez dago gure artean, baina argi eta garbi zeukan errausketaren kalte eta eraginak gure amalurrean. Erraustegiaren ondorioak ez dira txantxetakoak eta aurpegi asko ditu. Baliabideen xauketa, isurketa toksikoak, airera lurrera elikadurako katera eta bar, Europatik datozen proposamenekin ez dute bat egiten. Inondik inora, alegia, ekonomia zirkularren eta baliabideen efizientzia diskurtzoarekin talka egiten du, erabat. Baina gaurkoan, idatzi honetan, bereziki garrantzi berezia eman nahi diogu ekonomiari. Agintariak aitortu dutenez, 35 urte luzez, 1500 milioi euro ordainduko dugu Gipuzkoarrok beren zaborrak erretzeagatik. Udalak eta herritarrok zorpetuko gaituen zor ilegitimoa salatu nahi dugu. Herritarrak ohartarazi behar ditugu lapurreta honetaz. Batetik, udalak ezingo dizkiote hondakinak beste inori saldu. Bestetik, udalentzat zor horren ordainketak lehentasuna edukiko du beste gastuen aurretik, gastu sozialak eta bar. Azkenik, udalek ezingo dute aurrekonturik onartu. GHK-ri, Gipuzkoako hondakin kudeaketari, ordainketak lotu gabe. Badira aipamen gehiago ere, baina esan dezakegu garbi, benetako privatizazio lotsagarri baten aurrean gaudela. Non,
berriro ere jartzen diren denon diru publikoa esku pribatuetan, negozioetarako eta udalen eskumenen kalterako. Beraz, ba, errausketarik ez, ez Txingudin, ez Zubietan, ez Inun. Bukatzeko hartxo bat, gogoratu, osasunaren alde burrukan jarraitu nahi dugunok, da, beste zita bat daukagula, otsaiaren 19an Donostian, guraso zelkart antolatuak, manifestazio eta beste ekitaldi batzuen moduan. Hortara, gonbidatzen zaituztegu. Mila esker.